Adiraziz, azken batean gizakia bat eta bera dela mundu osoan. Denok gara gizaki, gu eta haiek. Ez dago bereiztasun hori, gu zibilizatuak, haiek basatiak, gu kultuak, haiek eskakinak, estakioak, eta denok bat egiten dugun. Alde hortatik esan liteke, Sartren esaldi famoso hura, el infierno son los zorros, ez da, uste Sartre zela esan zuena. Bueno, horri kontra egiten dio, Juan Marik, eta esaten du, ez, besteak ni dira, eta ni besteak naiz daita ere. Eta munduan dagoen mina da guztiontzat. Haiek mina hartzen dute, euren jendea hiltzen diegunean, guk mina hartzen dugu, gure jendea hiltzen denean ere. Eta niretzat hori da, novela honek daukan, mezurik importantena izango da. Borgesi behin galdetu mentzioten elkarrizketa batean, nik ez du irakurri lau baten kontautzean, munduan zehar ibili zela eta bar, eta orduan galdetu mentzioten, eta zer ikusi duzu munduan zehar zuen bidai horietan, ze lezio ekarri duzu, eta Borgesi esan zuen, en todas partes del mundo he visto al mismo hombre. Gizakia, bat. Eta bera da, eta gizakia iguala da, eta guk dauzkagun sentimentu guztiak dauzka arabiar batek ere, edo boskimano batek, edo txino batek, edo suediako batek. Hori da pixka bat nik batasun mezu hori. Eta gero bukatzeko, novela oso harta da, ze justu etak bere jarduna utzi zuenetik, ez da, 2 urte beteko irabizter, utza izitu zela, eta tentatuen mundu hori hemen, Euskal Herrian, ekintza armatuen mundua bukatu zela, ordu novela honetan planteatzen da ekintza armatu baten aukera. Planteatzen, kontatuko zeratatzen, baina gai hori ateatzen da, planteatzen da, eta eztabaida daude, eta hemen hartzen dira, oso eztabaida mamitsuak eta interesanteak, violentzia bai, violentzia ez, violentzia nola, violentzia zertarako, armagintzaren aurka zer egin, nola mundu hori nola baita desegin, deskalabratu, eta oso harta da, planteatzen den hori, eta oso gaina modu duinean, eta planteatzen da. Eta kontuan hartzekoa iruditu zait. Baita ere, momentu batean esaten dute, hemen protagonistatek esaten du, mundu osoko gatazketako biktima errugabeek hori besterik ez ziguten eskatzen. Armarik ez, gerrarik ez, gehiago. Beste une batean esaten du, personajeak, barkatu astitxu min egin badinat, baina ara. Orain dela urte bete hortxe, betiko laukatuak bildu gintunan pankartaren inguruan. Eta etzakina zergatik, baina pankartaldi hura alferrikakoa zela iruditu zitzaidanan. Are gehiago, barregarri sentitu nindunan une batez. Geroztik, behin baino gehiagotan eragin zionat buruari. Beste zerbaiten bila, baina ez duen erraza. Planteatzen da baita ere, ia ze eraginkortasun daukan protesta egiteak gaur egun pankarta baten gertatzen ari diren gauzen aurrean. Ea zerbait eraginkorragoa egin ote liteken edo ez. Gai horiek guztiak oso interesanteak dira, gaur egunakoak dira denak, eta uste novela honen aportaziorik nagusienak, horiek izan direla niretzako behintzat, besterik.